Kutun Txalaparta taldea duela 20 urte inguru sortu zen. Talde hori junda jendea juten, jendea etortzen, ni neu 18 urterekin atzerrira joan behar izan nintzen ikasketak egitera, orduan Txalaparta utzi behar izan nuen, eta taldeak segitu du, batzuk etorri, batzuk jun, eta 2024ko iraian berriz elkartu gara Oiartzungo Jon, Azkaingo Patxi eta ni neu. Berriz duela aspaldi elkarrekin jotzen genuenok, berriz elkartzea erabaki dugu eta taldeari beste bultza bat ematea. Badena sortu dela horrez, sagarra jotzetik eta hortik sortu da unibertsoa bezala. Kristoen interesanakan ez, Txalapartan jatorriaren ingurun eta sagardukin eta lotzen dugula ez, lan erritmo horiekin ez, sagarra jotzekun egiten zinen erritmok. Erritmo batzuk Txalapartan tradizionalak dinak eta kiriko eta sagarra jotzekun erabiltzen zinen erritmok oso antzeko dira egia esan. Abestuta eta pisoi lodi batzukin, eta abestuz eta erritmoak eginez. Gero Txalaparta tradizionala, hol batekua, eta gero Txalaparta gu deitzen egun normala, 3-4 olekua, eta gero gu deitzen egu Txalaparta xilofonua afinatua. Eta gero ere bai arrizkoa, gauz beharriak asmatu behar dira ez, eta bestela guandik egon ginen sagarra jotzen ez, eta orduan oso gustoko dugu, ez dakit oire Txalapartaen ez, oso gustoko dugu adibidez bat jartzia harrizko Txalapartan, bestia egurrezko, eta bestia ez dakit beste Txalaparta ezberdian, eta hori ematen du gehiago batuka dantzeko bat, guk oso gustoa jotzen dugu ere bai. Tradizionala ikaragarri maite dugu, baita ere gauza berriak ikitea ere bai. Askotan egiten dugu improvisatu hasieran, eta gero bakotsak ateratzen dugu, bakotsak ematen dugu gure ideiak, eta hortik ateratzen da gero abestiak, ez? Gero batzutan aldatzen ditugu pixkat ere, ez? Hasten gera gauza batekin, eta moldatzen gara pixkat aldatzen ditugu gauz batzuk ez dugunak maite, edo maite duguna atxikitzen dugu, ez? Oraintxe bertan prestatzen ari gara, ikusgarri desberdinak prestatzen ari gara, tailer moduko bat eta ikusgarri osatuago bat. Horren lanketa bete-betean gaude eta helburua hemendik hilabete batzutara hori aurkezteko aukera izatea, udaletxeak deituta edo ekimen desberdinetan, elkarteen deiei erantzunez, alden guztietan.